Ja. Hezkuntzaren jabegabetzearen zailtasun handiena edo kontraesan gogorrena dator irakasleok kalifikazio bat jarri behar degulako. Eta orduan kalifikazio hori da berez gure boterea eragiteko edo inposatzeko daukagun tresna bat. Guk hori ez badegu nahi edo hori pentsatzen hasita, esaten non, behar bada, egin behar deguna da kalifikazio hori ikasleei ematea eta ikasleak izatea kalifikazio hori erabakitzen dutenak. Baina nire ustez hori ez da jabegabetzea. Hori da, hori ez da boterea uztea, baizik eta boterea beste batzuei ematea. Orduan, hori berez jabegabetzearekin ez dator bat. Egiten duguna da, nolabait esateko arazoa besteengan ezartzea. Horren ordez, aurten adibidez lehenengo mailan ebaluazioari buruz egin dugun lanean, gauza pila bat ikasi dut. Adibidez, ikusi dut, nota baxu bat jartzea, niri asko kostatzen zait nota baxua jartzea, iruditzen zait txarra dela edo harremana gaiztotzea eragin dezakeela, ikasleekin. Orduan, baina aurten horren ordez, planteatu dugu jartzea kalifikazio baxu bat, lana ez baldin bada sakona, edo ez badauka hausnarketa, edo ez badu eman beharko lukeena. Nire ustez hori zigorra zan, baina berez ez da izan zigorra. Adibidez, itxaropena lantzen ari zen talde batean, proposatu zaienean lana beste modu batera planteatzea kalifikazio hori hobetzeko, lan horrek eragin du ikasgela osoarekin edo ikasgela osoko jendearekin lan egitea bideo berri bat sortzeko. Prozesu horrek esan nahi du, beraiek ari direla konturatzen nola eraiki dezaketen kolektiboki eta nola izan dezaketen konfiantza euren kideengan. Eta orduan horrek berak, hau da, kalifikazio baxu horrek eragin du beraiengan eta beraien artean itxaropena piztea edo itxaropena areagotzea. Hortik ze hausnarketa datorkit, kalifikazioa izan daitekela tresna bat kolektiboki eraikitzen jarraitzeko. Bai azterketa kolektiboen bitartez, bai lan taldekoak edo banakako lanak taldean konpartituz, eta orduan, eta gainera lan kolektibo horiek eta eraikitze kolektibo horrek eragiten du kideen artean konfiantza eta laitasun handiagoa egotea, eta horrek berak eragiten du kolektiboki eraikitzen segitzea. Eta orduan berez kontraesan handiena daukan puntua, kalifikazioaren alegia, bihur daiteke elkarrekin eraikitzen segitzeko forma bat. Eta orduan esperientzia oso interesgarri izan da, eta nire ustez hortikan segitu beharko genuke hezkuntzaren jabegabetze hori lortzearren.